Bertatik eta bertarako. Opa, izerdi patxenako jarraitzaile guztioi. Beste bideo batekin gatorkizue eta titulan ikusten duzuen moduan motor munduari gainbegiratu bat emungotzeu. Lehenengo episodioen gauen abuztu inguruan eta bain beste bideo batekin gatorkizue. Kasu honetan, jadanik sartu gare denboraldi Rally Txapelketako denboraldi amaieran eta norroi motor munduari gainean berbentzeko ariztu bidea baino, hau baritz. Bai, apa, izerdi patxenaneko zaretuak. Bueno, gaur, apur bat, egon dien, abuztutik ona azalora egon dien lasterketa batzuk aipatuko. Ez gare sartuko klasifikazio generaltan talan, apur bat lasterketek ze mundauien aipatuko. Eta, bueno, hainbat lasterketa dauko, aipatzeko, gaur zeta berezi honetan. Eta, bueno, lehenengo lasterketakin hasiko gare jatako igoera. Bizkaian kokatzen den herri bat, Bakio inguruetako lasterketa, antolatzailea Bakio Motorsport. Ibilbide motza, 4,4 kilometruko ibilbidea, baina ibilbide azkarra, ez? Esan digun, ez? Egon ziren bastante pilotu, 39 pilotu, buruz nabile, 39 pilotu, bai, uste dut egon ziela. Eta, bueno, piloto desente, piloto lista hon bat, lista oso azkarra, auto oso potentiekin. Eta, bueno, apur bat zailkapena zelan geratu zen esango, eta apur bat zeintzuk nabarmendu ziren lasterketa horretan, ez? Iraiak 3 jokatu zen lasterketia, eta, bueno, hirugarrena Pablo Vázquez, Asturiasetik, etorri zen pilotu azkarra, nik ez nagoen ezautzen pilotua, baina, bueno, egiz esan da hor bertatik zuzenean ikusitza ritmo bastante altua zaukun pilotua pentsa baten. Gero Fonbona, ez? Fonbona klasiko bat. Nork ez da bezaltze Fonbona, ez? Kasu honetan bere Audi RS bostarekin beti punta-puntan egoten den pilotua. Eta lehenengo postuan nola ez? Zein da egoten lehenengo postuan? Lehenengo postuan ez, lehen beti izan mitiko bat Aitor Zabaleta, beti bera agintzen. Eta, bueno, bain Aitor ia estabil lasterketa munduetan, denboraldi honetan behintzat. Eta, bueno, emuten dau bere sucesore bat edo, badauela, ez? Joseba Iraola, Joseba Iraolakin lehiatzia buruz buru oso zaila da. Beti bukatzen daule lehena eta postu oso altuetan. Eta horregatik bai, ez? Ibiltzen da Espainia eta Europa mailan euskal selekzioko parte hartzaile bezala. Eta Joseba Iraola irabaztia oso zaila. Bai, batez ere, ibilbidea ikusita oso azkarra. Motza eta azkarra gainera. Eta nabarmendu nahiko nauke, Aitor Mansok zauen lasterketa. Azken aldizan, punta-puntan zelkatzen ari pilotua da. 2 minutu eta 0,3 denbora zauen eta etorkizunera bila kontutan hartzeko pilotua. Bai, bueno, ja jatako igoera apur bat alde batera utzitza, Bueno, eta oin, beste rally sprint bat aipatuko, denboraldiko azkeneko rally sprinta, Aramaizoko rally sprinta. Aramaizoko rally sprinta urte pila bat itzen da bien rally sprinta da, mitiko bat. Aurten eskoitzan egin zan moruan, lesakan egin zan moruan, 4 pasada uki itxun rally sprint bat izen da, 2 pasada alde batera eta beste 2 pasada kontrako endorantzuan, ez? Aramaizok beti uki duzku intrigo horrekin, ez? Ze aldetara izango da urten, izango goitxibera beti gora, baina, bueno, azkenean Aramaizoko rally sprintak hemen txapelontan ikusten duen moruen ez da oso ikusko, baina, bueno, zirkular bat da, rallixa, azkenean puntu batetik azten da eta isa puntu igualien bukatzen den puntuen artien errixa bera dago, errixen hasi eta errixen bukatzen da, isa. Eta ibilbide oso kompletua narrendu. Oso kompletua, oso teknikua. Lurzoru desberdinak, toki batzutan lurzoru egoera hoberien, etxeak tien, ez da izan, rally sprint oso politxa da, jende asko guztetakakona, 7,8 kilometro daukon rally sprinta, gure onduan, ez? Hemen Arameixo onduan azkenien gertu eta askotan panizan garen rally sprint bat da, 51 parte hartzaile, Iraiak 10 jokatu zen, eta bueno, lehenengo 3 artean, aipatu behar dugu, ez? Zailkapen orokorreko lehenengo 3 artean, Kriston Pike esanu egon zala, ez? Oso denbora berdintxuak itzen, 3. postuen ikusi gauen Gorka Idigoraz, ez? 20 minutu eta 54 segundo
inzauen, bigarren postuen Gurutza Agirretxe 20 minutu bai eta 43 segundotara, eta lehena Alberto Marcos 20 minutu eta 40 segundotara. Sekulako rivalidadea ez, hiru horrein artien. Nik pertsonalki noen, espero gainera, ez? Alberto Marcos eta Gurutze Agirretxek gutxi zabien maila, ez? Dana bakigu BMW M3 kotxe oso segurua dela. Beti egoten die horrez, lehenengo boxen artien bebi pelota hauek, baina hain goixen ikustiak, nahiz eta ez dugu behin argizia, baina posa muten dauz, pilotu oso nadie, eta ikustia geroz eta denbora honak dutxen dabitzela, oso... Bai, gainera, Aramaixo Rally Sprinak ez, nabarmentzen daube daukon aldapak, ez, azkenen, da, igo eta gero baja o alrebez, ez, esan dugun kako txartian, eta bueno, azkenen igual gorka igorazek bai sufriruko zagola beste bixen aurka, igoera horreita, baina gero be, zelan zati oso teknikoa daukon eta gorka be piloto oso ausar bat danez esan digunez. De hecho, azkenengo tramuan ikustot gorka idigo ezberak irabazi zauela, azkenengo tramuan arte danak segundu bateko aldeak inibilizien eta lehiakortasuna egiz esan itzela izan zela, eta horrengo lasterketa zin izan zanari. Bueno, hurrengo lasterketa hor daukotzen moduen ez, Jaizkibeleko igoera. Hori da, 5,5 kilometroko ibilbidea, 44. edizioa da, errez izaten da, baina meritu itzela. 4 pasako ibilbidea eta beti normala den bezala 69 parte hartzaile eta maila oso onekoak denak ganak. Proba iraiakeren 17an jokatu zen eta Jaizkibeleko ibilbidea ez, horrek be lehenengo zati askar badauko, gero bihurgune gehiago parte baten sartzen da, baia gehiokin eta azkenengo tramua, azkenengo zati hori abiadura oso bizian juten di, ez? Aipatu behar du bai, Jaizkibeleko igoera oinez, baina atzera begiratzen du urte batzuk atzera, Europeako igoera bat zera, orduen kategoria handiko igoera bat aipatzen gabitz, esan digun, eta, bueno, azkenien, hain aipatuko apur bat ez, egon ziren azkarrak, turismuetan eta klasifikazio generaletan, ez? Rally Sprinekin konparatuta hemen hartzen dabien pilotuek partez, barketak eta olako autuak sartzen di, ez? Kotxe bajuauak, azkarrauak, harinagoak, eta potentzia handixo bakin, ez? Azkenen lurzorua beti goera baten goera unian egon behar dau, hor dago aldia, ez? Aramaixon igual adibidez porlaneko zati badau, zulotxon batzuk, eta hori goera baten ezin da egon, ez? Igoraten normalin beti asfaltua izeten da Gorutza, beti portu bat igo, ez? Eta orduan beste motatako piloto batzuk ikusteko aukera aukitzen du, ez? Bai, eta sailkapenien barrenatuz, hainen lehen aipatu ibilbide askarra zala, eta monoplazetan ibilbide askarra esaten duenien, nola ez? Joseba Iriaola 2 minutu eta 24 segunduko denborarekin, sekulako espektakuloa eman. Eta hemen ikusten da, Joseba Iriaolak 2:24 mintzagola eta bigarren sailkatua Aitor Mansok 2:44. 20 segunduko artia, lehen itxen gabitzen berromuroen Arameixoko Rally Sprinean, 4 segundun artien sartu zirela laura, hor ikusten da, benerako rivalidadia badauela, lehenengo postu eskuratzeko hemen ez dauka aurkaririk Josebak, ez? Azkenean 20 segunduko tartea bigarrenarekiko hor ikusten da sekulako... Irudietan egon mozari ikusten, zelako erritmoa daraman Josebak, 3. postuan monoplazetan Arnau Dardanz 2:52 denborarekin, eta turismoetan ordea lehenengoa Igor Urion Bilbotarra 2:52ko denborarekin, bigarrena pilotu mitikoa bere Porscherekin Bruno Scherer, eta segundu batera Alberto Marcos. Alberto Marcos, bai, lehen aipatu bena Aramaixoko Rally Sprineari buruz, emoten dago Alberto piloto oso kompletu, ez? Igoeretan be bai, ez? Hori, azkenen Rally Sprineak bai da apur bat gehiago dago elbarro, ez? Azkenen bihurguneak, zati ezberdinak, zoru ezberdinak, baina ikusten da Gorutza be bai, Alberto Marcos oso denbora honak. Denboraldio amaiera oso honak egiten dabil. Eta nabarmentzeko Alejandro López zeke 3 minutu eta 0,3 segunduko denbora izauen, hor demostra zauen, trabeska joten oso ondo dakila, baina denborak itxen toketan danien, oso finibitzen da. Bai, pilotu berri bada, ez? Azkenen noin da biena destaketan apurat, ez? Bere BMW-arekin, M3ko motorakin, sekulako arrastaka ibiltzen dana, eta sekulako espektakula muten dauna, eta denborako bai, ez? Hemen esaten daue, nik bebak ititzen denborak, eta ikusten da moduen sekulako denporakin zagoen, ez? Hor gero iruditan bai ikusten duen moduen Amets, ez? Amets
beste berri bat ez, esan digun, sekulako espektakulua emuntzabenak, eta gero beste mitikuak ez, gero aipatuko na, baina Gaizka eta Uambe eta... Gaizki gozaletuek gozamen itzela hartu zuten, eta igoerak aipatu dugu, Rally Spritan bai, baina oin rallitara emungo saltua kasotan, Fiteroko rallia Artiga Motorsporten eskutik iraiak 24ean, ez? Ibilbidearekiko 3 aldiz Baldeza portura igo ziren, eta beste 3 tramo semiurbano dituen rallia da hori berrikuntza modura, guztiraia 43 kilometro egin behar izaten zituzten 37 parte hartzaileek eta sailkapenarekiko aurreko albistegien aipatu gaben apur bat zein izan sailkapena, baina gehiago sakonduko eta Xabier Lujua bere Hyundai 20 horrekin ibilbidea ez dagoenean agian egoera honenean eta gainera euria egin zuen 4x4 trakzio horrek sekulako abantaia emun sortzan. Xabier Lujua ez, lehenengo motorrain gainberi gatuan bebai aipatu gauen ez, piloto oso ona dala, esperimentagoa, eta hemen ikusten da. Zeran lehenengo pilotua eta hain bigarrena Mikel Bilbao bere ebuakin ez, azkenean eurisa itxen dagoenien, lau bidarrol trakzioak daukon importantzia horrei ez, ikusitza zelan ibilizien hor punta-puntan. Eta podio izteko, Daniel del Villar bere Peugeot 208 errebiarekin 26 minutu eta 51 segundu. Bai, aipatu gauen ez, bebai lehenengo motoran gainberi batuan, Daniel del Villar zelan ibilizan bere 208arekin, ezkenien kotxe berri bat ez, lehen fiesta bat egin duzteo korrenten zabala ez? Fiesta o fugu, Fiesta. Fiesta egin korrenten zabala Danielek eta bera bai, Princesa de Asturiasen korreru zauen Danielek, eta holaxe, piloto oso ona, eta ikusten da, 3. itxeko ez, azkenien bai gentiak ralixak ez, 39 kilometro zauk, onde tramo guztixak ez, eta hemen ikusten da, jatako igoera batek, 4 kilometro, lau biderlau amasei, amazortzi, amazazpi kilometro in, 39 pilotuko eskertzen da bela azkenien ez, modalia desberdinak egotia, azkenen kilometroa gitzeko, konfiantza hartzeko eta danetarako. Bide batez, gure gozu zare patxeteko jarraitzaile esplikau apur bat, zein dan diferentzia rally sprint bat eta rally baten. Bai, hori lehenengo motoran enbidera batuan apurra azaldu gauen, baina apurra rekalketako ez, azkenen igoera baten da portu bat igotzia moruen izango zana, motzagoa die, ibilbideak jata ikusten zanez, 4,4, Urbasak bai ia 6 kilometro dauko, apurra portua motzagoa di, ez? Eta orduen horrez da dutzen falta kopilotoik, ez? Eta gero aipatuko gola kopilotuen importantzia bai, gero rally sprintak azkenen die solua eta apur bat egoera txarraua egoten da normalian ez, azkenen forlana sartzen da zuluak, saltuak, ez da ibilbide bat laua komodua fateko ez, eta hori maz el barro, hori guztien da ez, pura gora, bera, eskerra suma, hori guztien da ez, eta hori kopilotua faten da, kopilotuan importantzia, kopilotuak guaukoen moruen holan papel batzukin faten die, eta bertan eukitzen dabi islatuta lasterketa, esan digun, papel baten eukitzen dabila islatuta. Kopilotuan lana da, lasterketa hori islatuta honien, pilotuan aten, eta pilotuan fina, oso importantia da, pura da, ulertzeko, azinen adibide bat jartzeko ez, egoten da, rekalduzio bat, kurba, eskerra, eskumana, oso zerraba, eta pilotuak ez badien, adibidez, kopilotuak gauzten da, elitzen dira 5 metro, edo kuberatzeko, gero, eskerra, aikatu zuen, eta numero bat jartzen hori, depende pilotua, baina, esan dago, esan bat itxira ez, 6 zabalena eta bat itxina, hori memazio zen, 5 metro elitzen dira, izquierda 6, eskerra 6, derecha 1, eta izan zara, horan, paten da, apur bat. Eta gero ralixak, die apur bat, rally sprintan antzeratua, baina luziagoak, ez? Hori, adibidez, Arameixoko rally sprinta izan zen, 4 tramo ez, 2 pasalde batera eta 2 estera, baina laurak leku igualien, eta ralixetan azten da punta baten, eta bukatzen da beste baten, egoten die enlaziak, eta beratzi tramo aldi egon, adibidez, eta beratzi tramo puntua garren. Eta ontxe Rally Fitero aipatu dugu, Nafarroan jugatu zana, eta oin beste Nafarroako igoera mitiko batera, Urbasako igoera. Urbasako igoera hor, Olasti herri txika azten dan igoera bat da. Urriak 8 jokatu zen proba bat, eta 103 parte hartzaile. Hori da
antolatzaileak, Sakana Motor Esportek limite jarri zauela. Parte hartzaile gehiago egon zirela, baina lista hori murriztu behar izazokola. Azkenean, Azpidirrik batek, bezalako herri batek ez daukola gaitasun hori ez da. Baina horrek erakusten duzku ez, Urbasako igoerak edukon injarra handikan pilotuak atraitzeko, ez? Bai, azkenean Urbasako igoera beste igoera mitikoa da, ez? Azten da olaztin, bai azten da prua taskar, gero hiru paiatxo baduko, baina gero sartzen da, zati askar baten, ez? Urbasako zati askarra, aldapa itxastokun zatixa, apur bat teknikua, ibilbidea, eta gero ja sartzen zare azkeneko tramotxo hortan, dana, paella, eta hori da espektakulo bat ikustia. Irudietan bertan ongo sari ikusten, eta sailkapenean sartu beste behin, ez? Lehen aipatutako Joseba Iriola jaun da jabe. Bai, Joseba Iriola 2017 denbora inzauen, ikusten da, Joseba Iriola ez daukora aurkari lehen esan duen moru, gaina rekorra inzauen, 4 segundo bajetan. Iaz rekorra inzauen, eta urten rekorra hori gainditu du, hortaz maila oso hartu nahi. Gero Arkaitz Ordokik ez, 3 minutu eta 19 segundorekin, eta Aitor Manso, berriro Aitor Manso ez, orgoixen, 3 minutu eta 21 segundorekin. Nabarmenduak hori, azkenen Joseba Iraolak ez daukora aurkaririk behin da berriz gabitzen esaten moruen, eta gero emakume bat egon zen, danena 103 pilotun artean emakume bat, Sandra Ugalde bere BMW 30-rekin, Sandra Traveska joan zen, oso politxa gaina ikusteko, oso pilotu ona, kotxia oso politxako jarritxa, eta lehen faten da moruen tintinekin apur bat kopiloto moruen, tintinekin oin piloto moruan be ibiltzen da, Sandra ikusten da. BMW 30 esan duzu, eta irudietan ikusten sari moruen, BMW Festa galanta oparitu zietela Urbasako saletu, ez? Ia 50 BMW egon ziren, eta Urbasak daukon destakagoena gai da hori ez BMW pila bat faten dira, azkenien esan duen moruen paia eta asko daukolako, eta hor ikusten da Urbasak daukon potentziala piloto honek hartzeko, ez? Gero, irudietan ikusten duen moruen ez, izetaren itzulera. Andoni Hirureta goiena Zarauztarran itzulera, 5 urte eta gero lasterketa bat jokatu gari. Zer ipatxetanen entrevista gotzela. Hori da, Andoni. Ikusten da pentatloiaz gain berak esan zauen moruen autoetarako abilezia baukola. Eta hori, gero saletuak, hemen irudietan ikusten duen moruen bengalekin saletuak. Hori, oin justo korreuten da bien rally lehien hortan ikusten diez, bengalak eta olako gauzak rally munduan ez, futbola munduan apartez, baina hemen Urbasan nik inoiz nagun ikusia eta hemen oso politxa da justo iruditan ikusten duzuen kurba horretan, rektatxo hortan pilotuak pasetan diez, pasillo batetik ez, saletuen pasillo hortatik, sekulako berotasuna eta pilotuek sekulako berotasuna jasotzen daude, eta hurako eskerten daude ez, nire justo kurba hortan egon nintzen, iruditan ikusten den kurba hortan ez, eta niri bai txokosusten asko izan zen ez, pilotu asko zabitzela igoten eta trabeska eta gentiei begira eta gentiak azaltzen zabien emozio hori ez, eurak zeran bai injarra mutentzien eta aurrera jarraitzeko, ez? Zin ertazutena reziproko, ez? Saletu berotasuna emun eta pilotuak eskertzen dago hori. Eta beste gauza narmentzeko, Urbasa berez parke natural bada, hortaz sekulako zailtasuna dauko proba hau antolatzeak, hortaz Sakana Motor Esporti zorionak eta dana daukigu proba batek antolatzeako zailtasuna eta are gehiago parke natural baten hitz egiten ari garen. Gainera 103 piloto, ez? 103 piloto, egoten accidente bat edo lo que sea, baina denpora pila bat kententu, azkenien beste probaetan doblia hogeixo piloto di, ez? Eta hori aipatu behar da, ez? Oso ondo organizauta zagoela, ze piloto baina pasetan zanerako beste bat etortzen zan, eta izen zan rally bat oso entreten irua. Denpora ganien, zan denpora gana kotxia, ez? Beste rally batzutan moruen da igual kotxe bat pasa eta minutu bat zain eta beste bat, hemen denpora ganien kasi zan, ez? Kotxe bat pasetan. Eta Urbasatik Gernikara, orain dela gutxi jokatu zen azken proba, antolatzailea Gernika Racing eta Euskal Herriko txapelketa, rally txapelketa izten zuen
proba zan, 54 parte hartzaile bildu ziren, gehi regularidade kategoriako 7 piloto, eta berritasun moruen zegoen beste kategoria bat, Legend izenekoa, eta bertan Julen Sarrionandiak bere M3 E30 auto mitiko hori Gernikako bidetatik erakutsi ahal izan zuen, parte hartzaile lista polita esan, ez? Aurre ikusten gauen favorituen artean, betikoak ez, Gorka Idigoraz, Joritzo Diaga bere Renault Meganakin, Xabier Lujuaz, Saitzar Aito Saitzar beraren buelta, Inigola Eskoetxea, Txus Jaio bera. Txus Jaio. Baina ez genuena espera da, Iban Muñozek egin zuen lasterketa bere Porsche GT3 berriarekin, ez? Iban Muñoz gainendu zen, Gernikako tramuetatik ez, azkenien Porsche bat asko ikusten da igoeretan, baina rally sprint o rally munduan ez da asko ikusten auto bat, eta lehen Iñaki Alberdi mitikoak eruten zauen moruan Portxea ez, ikusten da Iban bebai, oso aguro fan zala, kriston denporain zagoela, eta berak erun zagoela garaipena. Guztira, ibilbideak 89,2 kilometro zakon, hortaz oso rally gogorra. Azkenean rallizetan bebai da regularidadea, ez? Igoeretan die 4 pasada, eta 4 pasada horretan die batzuk entrenamentuak, baina gero pasada ofizialak, ez? Eta manga ofizialetan lehenengo denbora itzen dozuna honena jazta, baina hemen rallizetan eta rally sprintan regularidadea lantzen da, ez? Eta hemen ikusten da, Ibanek kriston regularidadea eukizagoela egundanan Goiztan hori baien arrendu dago, rallia egun guztienan zerreatzen dela, goiz eta arratsaldez, eta bi Power Stage izen zituen. Power Stage ez dakitzen da, tramo bat da, naizta aurretik lasterketa utzi, aukera duten zuen tramo hortara ertetzea, eta horrek albidetzen dutzu txapelketarako puntuak biltzea. Ibilbidearekiko, nik nabarmenduko nagoen oso nik eta kotxearekin bat egiten duen tramo da, oso tramo azkarrak ziren, ibilbidea egoera honien, karretera zabalak, Portxean entzat ikuste dut ideala, ez? Eta proposak, goixian Julen Bilbao tramua jokatu zen, Ereño eta Narbaiz inguruen, ez? Nabarnit barkatu. Eta Muixigako tramuak, ez? Luzena, 2,6 kilometroko tramua, baina oso azkarra izan zen, ez? Azkenen Julen Bilbao oroimenez jarritxako tramua. Hori da. Atzalien ordean Mendatako tramua eta LJK logistika tramua izan, Erregoiti eta Foru inguruak. Rally badakigu zer daukien, ez? Oso gogorra da, fizikoki pilotuentzat, eta sailkapenean, aipatu duen Iban Muñoz, eta lehen fiteroko rallira zerauen Xabier Lujua bigarrena 15 segundura, eta hirugarrena beti hor punta-puntan dagoen ere, Inigo Eskoetxea bere kompaktak geroz eta finago ibiltzen dela, Eskoitako rally sprintan bebai zelan gora ipatu zanez, hemen bebai sekulako denporak eta ikusten da, hirugarrena geratu zala. Baina armentzeko Aratz Zerakondegik bere Forreskorte MK-biakin merituzko 7. postu hori sekulako erritmoa eron zauen egun guztian zehar, eta gozada bat nola ikustea bera karreteran zehar. Oin arte aztertu dugu eta apur bat sakondu dugu oin arte jokatu dien probetan, eta oin jarriko gare etorkizunera begira, oin zer dator. Ja bukatzen da, bitez, proba. Eta ointxe gertuen daukoen proba, 40. Urrakiko igoera, beste lagun arteako eskueriak antolatuta, oso tramo mitikoa Azpeiti eta Bidani lortzen dituen portuan, 6,3, igoera ezeteko zan bidan nahiko hori da. Proba urriak 22an lehatuko da, 22an verifikazioa, eta 23an goizeko 10etan hasiko da. Normalen azterketak ez, 3etan, 12etan, buelta hortan azten dio, urrakik beti goizez izendan rally esprimatez, azkenien horrek bebai ondo datorrez, noizi hemen urrakik hori goera, larun batian ez urteteko ez, bestela pasautauko, urrakiko igoerako eguzkipeien, eta... Ez da ondo pasatzen, Ez da ondo pasatzen, eta ondo datozen askotan ez urtetia, ez? Hori da. Eta dagoeneko
behin-behineko zerrendaia publikatu da lagun arteako Facebookean, jadanik pilotu midikoak, Iraola, Jose Labaka, Leviti, Duperu, Xererrek eta bar, dagoeneko izena eman dute eta seguro parte hartzaile lista polita biltzen dena. Urrengo proba urriaren 30ean Maiabidako eslaloma izango da, beste proba berri bat, hortaz posten gara horretaz. Bai, azkenen eslalomak oin arte ez dugu aipatu, baina eslalomak beste kategoria bat da, azkenen hor bai autopotentienak ez da irabazten, normalian, beti hor bai da pilotuan nabilezia eta karkrossak nabarmentzen dio gehixen, azkenien izaten da zirkuitotxo bat jartia moruen, rotondetan, kono artian ibiltzen da autua, eta hor, kotxia azkar mugiru, eta... Asko rallietara pausu egun baino lehen hau, slalometan ez azken ekonomikoa bai da, kotxiari esku hartzea eta bar, urrengo proba soiubeko igoera izango da Bermeon, azkenengo igoera, 3,8ko ibilbide oso azkarra, azaroaren 19an lehiatuko da eta urtea izteko beste esalon mitikoa daiako esaloma. Abenduaren 31an lagun arteako eskuderiari esker, sekuelako lan egiten dagoela probak antolatzen eta Nafarroako federazioa dagokionez, oin arte Euskal Herriko federazioko probak aipatu dugu, hori nabarmendu da bai bi federazio desberdin da zela eta berrikuntza urten Marlerrekako rallia izango da, Marlerreka Motorsportek antolatua, oin arte rally sprinta jokatu izan da. Eta oindik ez da informazio hori karritaratu, bakarrik egunak igu, azaroaren 26an izango dela. Hortaz, kalendarioan apuntauko. Egute izan apuntetako eguna. Eta bai, azkenin hori elpatu dugu bai, 3 modalidade honek dauko esku artean, esan du eslalomak probat ekonomikuena dela. Azkenean, pilotuen dako da bai, zaila dara, azkenien diru asko da, jentiak bere aurrezki danak izten dau olako probetan publikoa gozarazteko eta eurako bai gozarazteko, eta azkenien jentiak pilotu danek, argitaratzen dien pilotu danek, azkena gelditzen denatik lehenena gelditzen denera, sekulako meritua daukiela, dirutza pila badalako eta azkenien zure aurrezkianak izten dozu 20 kilometroko ibilbide bat itxiak, Ez da edozein pertsikotarako tamales, eta hortaz goraipatu bai antolakuntzan lana, bai pilotuen lana, bai federazioko jendeak itxen dagoen lana, eta pixkanaka... Azkenien danokin bioguela arraun norantzko igualian, Eta igual ondo etorrikala, probak batzuk fasilidadia jartia, beste batzuk bai txalupa hortara sartu izateko baina importantiena hori danok arraun bioguela norantzko igualien, aurrera eruteko. Hausnarketa txiki honen ondoren, bideoa izten fateko, sartuko gare sailkapenetan, esan dugu ze proba jokatu dien, zeintzuk jokatuko dien, baina zuek informazio bideza zuen sola zen sailkapenerak azken txampa honi begira, lehenik eta bain igoerekiko lehengo postuan Aitor Manso dago, esan berda da Joseba Iraolak opakoko lasterketan ez zuela parte hartu eta horri esker dagoela postuan. 33 punto eruten die euren artien ikusiko, ondio urrakiko igoera eta seiunbeko igoera gelditzen die, eta gaur ikusten da, beba ikusten da Aitor jatan eta jaizkioren bigarrena geratu zala, haian tramo bat bigarrena geratu zala, eta bebai nahiz eta Josebak korrero opakoan, bera bai meritua dabiela ditzen hor goixen geraketako. Eta monoplazak aipatu du, eta turismoekiko momentuz lehenengo Bruno Scherer 200 puntu bilditu orain arte, lasterketanak lehiatuta. Bigarren Alberto Marcos, lehen aipatu dugu, oso denboraldi fina egiten ari dela. Ez da duki garaipenik igoeretan, baina beti hori irregularidade hori aurkitzen. Eta hirugarrena perro viejo esaten den, Jose Labaka bere Mitsubishi Evoraekin, tamales ezin izan zuen bukatu jatako igoera, baina beti punta-puntan zuena. Igoera kalde batera utzita eta rally sprintetan sartuz,
Bai. momentuz eta Aramaioko rallia bukatuta, ez dakigu aurrengoa lehiatuko denala ez, hori zalantzan izten dugu. Momentuz oso lehiatua dago lehenengo... Bai. Lehenengo postua. hori da, egon da, Jokin Agirrek momentuz lehenengo bukatu da, zendeik ego, 76 puntuekin, bigarren postu hortan Gorka Idigoraz gertu, 60 puntuekin, tamalez, aipatu gauen horreko bideoan, eskoriatza ezin izan zuela bukatu, eta beste pilotu batek eskoriatza ezin zuela bukatu, Guritzi Agirretxe izan zen, hirugarren postuan dagoena, ja 54 punturekin, eta... Laugarrena hori Joseba Frutos eta bosgarrena Alberto Marcos, ez? Eta ja bideo izteko eta agur modura, Euskadiko Rally Txapelketa, jadanik badugu irabazlea, Gorka Antxustegu Citroena gizakin. Bai, ez dauko aktualizauta, ez? Baina bai, irabazle irtesan, Bidasoa, Leartibai, Goiurrak, Fitero, Gernika, denetan amaitzea lortu du, eta azkenean Rally Txapelketa amaitzeko bai, sustentu ekonomiko garrantzitsu bat bida, eta pilotu denek ez dute gaitasun hori ez, proba horiek denak parte hartzeko, Gorka Antxustegi sekulako lasterketa du. Lehen bere berreunda bostakin ibiltzen zen, oina ekizakin, Citroena ekizakin. Eta eskua usten da, jadanik hartu diola. Hau izen da dana, ez, Aritz? Bai, beste bidixo bat ingo ez, apur bat zelan bukatzen den txapelketak, baina, momentuz hau izen da dana, placer bat, espero bidixoa guztetia eta motorran mundua ibultzaka etxo bat eguten zaben gerozta gehiago. Hori da. Eta hori, beti izaten duena, like, arpietu Izerdi Patxetaneko kanalera, zabaldu lagunen artean eta bisibilade hori emuteko merezioen bisibilade hori kirol hori, eta besterik gabe, ondo ibili eta jarraitu Izerdia botatzen.